Eguberriko festak direla eta Zumarragako kulturetxean Lasailegaz ikastetxeko ikasleen jaiotza eta krisma guztiek ikustera gonbidatu nahi zaituztegu. Abenduak 21-etik urtarrilak 8 arte egongo dira ikusgai. Ekintzaren helburua eskolanak etxean egitea etxekoen inplikazioarekin, gurasoen laguntza jasotzea eta etxean gabonetako giroa sortzea. Aspalditik familien laguntzarekin lehen eta bigarren hezkuntzako ikasleak burutzen dugun ekimen hau Zumarragako eta Urretxuko bizilagunekin elkarrebanatu nahi dugu. Lehen hezkuntzako 5. mailatik 2. hezkuntzako 4. mailara arte ikaslek parte hartze dute jaiotza lehiaketan. Lana bakarka edo taldeka egin dezakete. Aurten oro har material originalak erabili dituzte eta birtziklatutako elementuak berrerabili dituzte jaiotzak egiteko. Krisma lehiaketan berriz eskolako ikasle guztiak parte hartzen dute. HH4-tik DBH4-ra arte parte hartzen dute. Sariak ziklota banatzen dira. Ziklo bakoitzak 4 sari ditu. Orain sarituak aipatuko dizkizuet. LH-en lehenengo saria Jolun Josu eta Alex Omanase jaso dute. Bigarren saria, Irai Delgado, Aimar Gallardo eta Igor Mendiluze jaso dute, plastikozko elurpanpin handi bat egin dute. Eta hirugarren saria, Markel Kantero eta Jairo Herrerak beirazko jaiotz polito bat egin dute. DBH-ko sarituak, lehenengo saria Eneritz Fernandez, Elene Carballo eta Minerva Aloso. Bigarren sariak Ander Granado eta Aitor Formoso. Eta azkeneko saria hirugarrena Asier Bas. Eskertzen dugu erakusketara etortzea eta parte hartu duten ikasle guztiei beren lanagatik ere eskartzen dizugu. Gracias. Bye.